Erraza da enplegu eskaera berritzea, Nafar Lansare Nafarroako enplegu zerbitzuko aplikazio mugikorra erabiliz. Horretaz gainera, lan eskaintzak eta prestakuntza ikastaroak ikus ditzakezu edo itzordua zure agentzian erreserbatu. Hasteko, jaitsi aplikazioa Google Playetik edo Play Storetik. Bila ezazu, Servicio Navarro de Empleo Nafar Lansare. Sartzen zaren lehen aldia bada, alta eman behar duzu. Sakatu beste pertsona bat erregistratzea botoia. Erregistratzean, saritzazu, zure nan edo aiz, izen abizenak, jaioteguna, posta kodea, posta elektronikoko helbidea eta telefono mugikorra. Datu horiek bat etorri behar duten Nafar Lansare Nafarroako enplegu zerbitzuan daudenekin. Jar zaitez harremanetan zure agentziarekin, ez pasara oroitzen zer helbide elektroniko eman zenuen edo zure posta kodea aldatzeko. Alta emateko laguntza behar baduzu, dei ezazu zure agentziara. Han lagunduko dizute. Pasahitzak baldintza hauek bete beharko ditu. Gutxienez, 8 karaktere. Gutxienez, letra larri bat, letra xehe bat, zenbaki bat eta zeinu bat. Ezin du jarraian errepikatutako karaktererik izan. Adibidez, hasierako letren, puntuen eta data garrantzitsu baten kombinazioa. Garrantzitsua da pasahitza apuntatzea edo hatz marka aktibatzea hurrengoetan sartzeko. Erregistratzean, SMS bat jasoko duzu izapidea amaitzeko sartu behar duzun kodearekin. Akatzen bat badago, harridura marka hau agertuko da. Ez pasara pasahitza zoroitzen, joan zaitez pasahitza aldatzeko aukerara. Pasahitza berria sartu beharko duzu eta ondoren SMS bidez iritsiko zaizun kodea. Gero eta jende gehiagoari da enplegu eskaerak berritzen aplikazio mugikorra erabiliz edo irubebikoitza.empleo.navarra.es webgunean sartuz. Egin ezazu osasunagatik, erosotasunagatik eta zerbitzu publikoeko beki funtzionatzeko. Apunta zaitez berrikuntza digitalean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.